Martxoaren 8an, den honetan, alternatibatik adierazi nahi dugu kapitalismoaren erasoei aurre egiten jarraituko dugula. Krisia gainditzeko bide faltsuei eta ideologia fundamentalistei aurre egin behar diogu. Emakumeok, tamales, gaur egun ez gaude eskubidea konkistatzeko unean. Aitzitik, azkeneko hamarkadetan konkistatu genituen eskubideak galtzeko zorian gaude. Krisialdia aitzaki bezala erabilia, emakumeen eskubideen aurkako erasoak areagotzen ari dira. Zerbitzu sozialak murriztu dituzte, pentsioak zein soldatak jaitsi dituzte, eta biziltzaren alderdi guztiak merkantzia bihurtzeko ahaleginetan daude. Emakumeok prezio altuena ordaintzen ari gara. Kaleratzen dituzten lehenengoa gara, eta ohiko etxeko lanak guregan hartu ez ezik, orain, lehen zerbitzu sozialek betetzen zituzten funtzioei aurre egin behar diogu. Holako neurriak, emakumeek etxean murgiltzea dute helburu. Kapitalismoak prekarietatea besterik ez du eskaintzen, eta guk ez gara konformatzen lan merkatuan baldintza txarrenetan sartzearekin. Sistema bere osotasunean eraldatzearen erronka dugu. Azkenik, patriarkatuaren eraso guzti hauen aurrean, esan nahi dugu alternatibak kalean egongo dela, borrokan, erresistentzian eta gizarteak behar dituen eraldaketa guztietan sakontzen. Sistema honek huts egin zuen hasieratik, finantza estanda baino lehen. Eta behin eta berriro frogatu digu, ez dela gai herritar guztientzat bizimodu duin bat eskaintzeko. Eredu sozioekonomikoaren ardatza kapitala baino, bizitzan kokatzeko garaia heldu da. Premiazkoa dugu alternatiba bat eraikitzea eta alternatiba horrek guztion parte hartzea behar du. Gora emakumeen borroka!